Itu orduko, iluna, egun ederra pasatuta egongo zarete, zuetako asko, ongi etorri miluzera, egun ederra da horku, Oso, eta pentsatzen ari nintzen, esaera zarraritiraka, batzoi oso goiz iluntzen zaiela aldi berean, baina gauza polita gertatzen dira. Gaurko egunez gauza oso politak eta interesgarri gertatzen dira. Hori da, Ainhoa Maider ze moduz. Ongi. Neskak, 9. saioa, 1.946 euro gure eranoko aizpentzat. Eta zakuan hor txibili gara, ia noiz iritsi, eta guztu zaigu. Bai? Bueno, Baina merezimendu osoz, eta zoepe pozik. Bai. Ongi etorri neskak gurera. Merezimendu osoz eta txerriarekin ere hori egiten da, ezta? Gizendu. Bate jaten duen arte eta jatunak izan ditugu Idoia eta Irati. Bigarren saioan, lehenbiziko finalera iritsi eta zakua etxera eraman da denera ja, pilatuta dituzue 9.000 €107 euro! Aizondo! Eta bigarren saioan langa hor jarri badugu, gaur zer espero genezake? Ba, lasaiago egotea, baina ez da hola. Ez da ona, ja, lasaiegi ere ez. Asmoa da jarraitzea, ez da? Bai. Lanak orain arte bezain fin egiten. Albaldin bada bai. Eutxi babarri neskak, ez? Eskerrik Zorte on. asko. Aiz jaion eze moduz, gabon! Ondo, egun honian zatozia, zakoak eta banatuta, ja hemen lasaitasunez egoteko. Aritz, nondi zatoziez? Irundigan. Eta bikotez ari, Bai. Bueno, zenarre mazte umiek eta hori dana, familiara dana. Bai. Bi ume, Bai. nortzuk? Amaiur eta negu. Amaiur eta negu. Niri nahi zena jantzina, ja. Oso polita, Baina, egingo diegu hola, bitu amatxo eta imintziuka egiten laster. Ongi etorri bikote, eskerrik asko, zertierren. Fenomeno, San Tomas eguna ezin da hobeto borobildu. Mi luze, astera doa! Bale, aste parea, bueno, San Tomas egun ospatzeko gogoz egon gara, pandemia honek ere, bueno, urteetan ez dutzi, feria egiten, azoka egiten, aurten bai, txarriak, Ainhoa Maider, badira, bueno, ez daugarri nagusi, San Tomas ferietan, nordu maira? Ainhoa. Ainhoa hartu leku Oitxura mesedez, aldatu gabe. San Tomasetako txarriak alde baten, izenak, Ze gauzak, bai, ze urtetan izan ziren protagonista. Bueno. Txarri hauek ze urtetakoak diren, asmatu beharko. Open eskak, denpara. Engraxi. 2019. Ez? Potxola. 2019. Ez da ere. Mike Rush. 2019. Kontuz? Ursula. 2019. Ba, ez da ere. Lastima! Ez dugu... Serioei ere ez dugu hartu ariketa, ez da? Imposiblea, ze? Posiblea? Bueno, polita zen, izen hauek txerri hauek ze urdetan izan ziren, hori ere Potxola, 2016an, Ursula, 2017an, nik datua botako ditut horrela, bate-bateko gogoan izango ditu, akaso, jendeak horrelako gauzak apuntatzen dituelako. Mike Rush 2014an, Engraxi 2015an, Hilda 2018an, eta 2019an, Simona! Punturik ez, lastima! Bueno, gaurko bezalako nekazaritza eta beltzantza sokak izaten dira, Euskal Herrian. Nordu maira? Irati hartu leku mesedez. Azoka hauek ospatzen diren herriekin. Lotu beharko ditugu. Beste pare batzuk pasatzeko prest, guazten denpara. Santa Lucia, Urretxu Zumarraga, San Tomasak, Bilbo, Osondo. Urriko azken astelena, Gernika Lumo, Piperraren festa, Espeleta, San Martinak, Kanpezu, Lurraren eguna, Bera. Haupa! Hola, Garri! Ikusi, Ainhoa eta Maider, interes pixka bat jartzen denean, gauza nola egiten diren. Zeratik, bai. Beste ezaguarri batzuk zituen taula honek noski, Santa Lucia Urretxu Zumarragan ospatzen da urteko egunik mozenean. Eguna motza eta gaua Luzia izaten duelako Santa Luziak, San Tomasak Bilbon, zeazoka famatua bertakoa, Piperraren festan, non bestela Ezpeletan, Lurraren eguna beran, Urriko azken astelena, astelen txutxu eta bi egunetara Gernika Lumon, eta San Martinak Kanpezun, eta ospatzeko moduan zabetezuek ere, 60 punturekin. Aritz Jaione hasiko gara,
zederra izaten da, postuetatik ibili, talotxu baian... Sagardo zaliek eta, basarie? Ez. Ez, Ez? Hoeto taloa eta... Ja? Txistorra. Txistorri eta... Zari zarete, hori esaten, umeak begira hori kaka, hori ez, Nordu Maira? Ni. Ari txartoleko mesedez. Postuetako produktuekin egingo dugu jolas, eta produktu hauek, bueno, zer ez eginda, dauden zer dagoen atzean, asmatu beharko duzu, sorte hon denfra. Sagardoa. Zukua. Bai. Bai? Ogila. Arto irina. Txistorra. Txistorra... Pintxoa. Gazta. Gazta... Pintxoa. Kontuz? Ja. Roskila. Anisa. Bai. Txistorra. Estebetea. Hori da. Txistorra edo gazta pintxoa izan daitekelako, baina hemen osagaiak edo lehen gaiak behar genituen, taloarena arto irina da, noski. Erroskila eta anisa. Zer da hori ere. Txistorra eta estebetea, hori ere lotu beharra zegoen, sagardoa eta zukua ondo lotu ditugu. Ogia da pintxoaren oinarria nolabait, eta gazta, gazura egin da horrena, hortik abiatzen da prozesua nolabait. Bueno, azkenean, 2 sartu direla, 20 puntu, ondo. Claro, talo asko, bai, erroskilek zer. Baita ere, Erroskilek da gai zoragarri bat. Taloekin hasi. Erroskilek anizakuek eta ere zuritxu epe bai. San Blasetakoak eta San ez da. Blasetakoak eta San Juanatakok eta. Gustatzen zaizigula jate kontuak hemen, puntu batzuk jango bagenitu. Bai, Bikote? ongi leuke. Bai, ez da. Ainhoak hartuko du lekua, oso ondo. bezala. Eta ea, lehenbiziko taula baino zorte hobeagorik badugun hemen, Ila. ze kontzeptu agertzen diren, hortxe badenak, denbora. Orea. Empanadilla. Ez dakit. Erroskila. Ez. Oretu. Ez dakit. Ez. Txurroa. Ea beste bat. Arrazki bat. Ate bat. Ez. Bideo jokoa. Mugikorra. Kargadorea. Bai. Oso ondo. Eta bigarren marrazkia. Bizikleta. Gurpila. Maneiarra. Pedala. Sidekarra. Bai. Bai. Ondo Ainhoa. Masa. Taloa. Zer da hoi? Arilla. Umia, ez que Bai. Bai. Umia, plastilina. Bai. Hori bai, oso ondo. Ondo. Mototxekin. Hasieratik esan dizu umeak ziela, oso ondo Bai, Ainhoa. umetxoak eta plastilina. Vale, Ondo, oso ondo. kosta zaigu, baina azkenean 3 osatu ditugu. Eta saio hasi genuenean, esan nuen jate bat nahi nuela eta bar, nahi du zidekar bat. Eta joango gara elkarrekin, Europan barrena. Zidekarrari ere jarriko diogu Kike izena, Hirurogei puntu! Polita! Kaskoa eta betarrekoa jantzita, zidekarroan. Roskila batekin nahi zoriontsu. Baita ere, Ez dut behar, baita ere. zidekarrik bizitzan zoriontsu izateko. Iaski, eta zu aldamenean, ez? Eta joango Bai, gara. han! Sartun bez! Bakoitza behar dugu bere zidekarra igual, ez da? Zidekarroan orain, igoko zarete Idoia eta Irati nork hartuko du lekua. Idoiak, oso ondo. Hasi, primeran egin garelako. Ea, bide beretik eusten diogun. Ze kontzeptu agertzen diren. Apa, Idoia, denbora. Jaboia, esku garbitu. Bikain, jaboia, bai. Borobile, bueltak eman. Izoztu, izozkailutik atera. Ondo zabiltz. Masa egin. Bueno, Orea egin. Ogia egin. Bizkotxoa.
Ogia. Ez ze jartzen du? Ogia jan, eraman. Ogia... Oparitu, ez. Ez dut bilertzen. Gertu ginen ba, Ea marrazki batekin. Ai, okin ezan. Wow. Pegi bat, pertsona, grano bat edo lako zerbait. Masaila. Bai. Bai, okina. Okina oso ondo bai. Eta bukatzeko azken marrazki bat. Denbora gari gatu gara. Bai, eta zeban naste, ogia zelakoan ja, Idoia Gontzat eman duelako, okina. Ogiagaz. Eta gero, masaila ikusi dugu aurre pikasiar horren aurpegia. Bai. Nik azten hau zuen sakeleko telefono bat ere bazela, ikusi dugu. Bai, kubista zan, baina iritsi gara. 60 puntu, oso ondo. Aritz eta Jaione zuen marrazkera ze estilotan katalogatuko genuke? Oen ikusiko dugu. Vale, oso ondo. Noren eskutik ikusiko dugu? Jaione, zer horri, oso ondo, hartu lekua ba. Eta irrikitan, benetan. Arte hau guztia nonbait kokatzeko. Ikusiko dugu ze estilotan. Aldela bizkor behintzat, demora. Lo egin, bai, mangiria, manta, bai, tapatu, bai, albornoza, Zer hori? lo egin, Ondore ginen. hotza dauzunean manta, tapatu, erredoia, Erredoia oso ondo. Ea, hartu. begiak, sudurrak, aurpegia, kokotza, Oso ondo! kristala, ispilua, ez, pareta, Oso ondo, pareta arma, bai. Horma bat, bai. Eta azkena? zuhaitza, enborra, Vale. Oso ondo. Ba, ez esango dugu, figuratiboa, fina, zehatza. Kokotza oso fina. Ua, Oso fina. oso, nahi nuke, horrelako okotz bat izan nahi nuke, horrela. Barregarria. Onkixotena, Bai, ez da? bai. Eta horma oso ondo, mimo eta guzti, ederto, Bai. 80 puntu. Ze artista diren gure lehiakideak, Wow. Hitz eskutua. Puntu asko bilduta, hitzen atzetik. Maider, hartu leku mesedez. Eta iazko asko asmatzea ditugu, momentu usatzetik. Bai. Oze, Maider, denpora. Paso. Paso. Aserre. Pozik. Paso. Jokoa. Jolastu. Vegasen. Kasinoa. Oso ondo. Masajea. Masajista. Beste bat. Fisioterapeuta. Bai, Oso ondo. Trikitisa. Banderoa. Erraldoia. Buru handia. zer da, hau? Oso ondo, Ez zuen itxura oso honik, aseran ariketak, baina bukaera aldera nola borobildu dugun, Hexagonotik hasita eta gero Bai, borobilari mokatu. bai, lau. Eta berriz ere eta euren alde esango dugu, ze asko azerretzen dira, Fisioterapeutek egite dute tratatu, masajea masajistek. Hartzen dira oso azerre, zuek ikusi, Markamenak hemendik. Hori da. Ba, ez bada hobeto, Ez egurrik eman urrengoan. eta lau asmatuta, 80 puntu, bikain! Ja, baina... Euren adarazoa zurea, ez? Ba, nirea, ez? Hartze zu oso pertsonal beti. Baina, egiteik grazi pixka bat baita ere. Nahi dut jendea azarretzea baita ere. Ni gustora, hemen erdian gustora nago, errua zuena da, nik ez dagoat errurik, baina... Idoia iriartegi, hitz eskutua dator, eta idoia bat duen. Ez, irati duen. Idoia hemen geratuko da. Irati konturatzerako joan egiten da, ja. Bai, bai, bai. Handa, Goia, Bai, begira. bai. Bat bazitzak, guazen denpera. Itxatxi, Moztu. aldarrikatu, Kartela.
Kolarekin? Afitxa. Txikia? Pegatina. Ondo. Seme alabak? Ondorengoak. Paso. Lotu? Askatu. Paperak? Sinatu. Elkartu? Eskondu. Paso. Jo, ja. Ikusi? Ikutu. Handitu? Handituta? Ai. Kao, paperak elkartu batu, ezkontzara, joan gara. Politali izateke, eraztuna beharrean grapa bat. Nahi duzu nire, eta grapatu behatza gainera, eta odola, eta segulakoa. 20 puntu! No, bada zerbait. Aritz, jaion egitez kutua ibilizari, Probak egiten. Piskat. Bai. Eta zeinek egin, zeinek asmatu. Bai. Nik egin eta bera Erto. asmatzen. Aritz geratuko demen asmatzeko danak. Eta kontuen hartun, jaione, bakarka, berbak esan da, guazen denpora. Aldatu? Txekorra? Bella. Sinonimoa da. Ai. Horor, seizi. Besoa? Hanka. Mina? Zauria. Sendatzeko? Mirkromina edo... Txuria? Benda. Sendoa? Espadadrapua. Sendoagoa? Eskaiola. Hori bai. Ondo. Aurrak? Semeak. Titia? Esnea. Bestea? Kao. Eta Aritz gitzagoa pentsakor, titiak esneaz gain ze ematen du, ba? Bestea ze ote da. Txupetea, kao. Titiaren ordez, eta izango dituzu etxean, magina bat akaso? Ez, titia bai. Titiak bai. Lau, denera, bueno, eta bat eratzen da 20 puntu. Markaioak nola duden ikusteko unea, 140 puntu. Aranon, Zaldibarretan den 140 puntu, Irunen 120 puntu. Eta triboren berbat atoz, eta iaia, berdinketa irukoitzat. Daukagu? Bai. Estu. Garrantzitsua izango da. Erreboteetan, zerbait arrantzatzea, norberenak asmatzea. Ainoa, zeurekin hasiko gara. Guazen. Lehenengo taula dator, denpora. Altxatu, eraiki. Upatu. Kristala, erronkarin. Farramaia. Altxatu, eraiki. Upatu. Kristala, erronkarin. Mitra. Liluratu. Titulikatu. Izaera, jitea, ondarroan. Tentuna. Garrasia, oiua, nabarnizen. Alaraua. Zarata handia, ermuan. Danbarra da. Eleka kalaka. Farramaia. Aupa. Au! Esan dugu, kontuak estu zirela. Bai. Tamai berri zentzumen guztiak ondo aktibatu zaizkio. Taula guztia osatuta 100 puntu. Urrezko 100 puntu. Zalantza barik. Idoia irati besterren beste. Alba da. Idoia, zeurekin hasiko gara. Bigarren taula, denpora. Hankamea goizuetan. Txitxespada. Hankamea goizuetan. Kolarra. Aritz? Hankamea goizuetan. Arbazta. Prestatu, antolatu. Adelatu. Ataria, eskaratza, bermeon. Kolarra. Erori arazi. Kantxotxian. Hankamea goizuetan. Adelatu. Inoa? Hankamea goizuetan. Arbazta. Prestatu, antolatu. Adelatu. Ataria, eskaratza, bermeon. Kolarra. Erori arazi. Fundikatu. Fundikatu! Eta zuek ez zaretela eroriko, Errebotean azti, erne, 3 zuzen erantzun da. Beste 30 puntu!
Hirugarren taula, komeni puntu batzuk biltzea. Aritz, jaione, Aritz, zegoaz hasiko gara. Badator hirugarren taula erabaki erra izango dau, denpora. Ondamendia. Amena. Ondamendia. Kaukea. Ainoa? Ondamendia. Afruntua. Ondamendia. Mostronkoa. Idoia? Ondamendia. Hausia bartza. Sakatu, zapaldu, Orion. Kalkatu. Iraina. Kaukea. Ondamendia. Hausia bartza. Sakatu, zapaldu, Orion. Kalkatu. Iraina. Amena. Aritz? Ondamendia. Hausia bartza. Sakatu, zapaldu, Orion. Kalkatu. Iraina. Bafada. Ondamendia. Hausia baratza. Sakatu, zapaldu, Orion. Eta azeleragailua sakatu edo kalkatu dugu, baina bigarrena ez da sartu. Ondorioz, bikote 10 puntu zuentzat. Eta marrera, geratuko gara berrondi 50 puntu bildu dituzte Aranon. Zaldibar eta unen 140 puntu. Irunen 130 puntu. Pena? Lastima eta ze tarte gutxigatik. Denbora pixka bat gehiago behar genuelako. Eta aukera izan da, denbora gehiago pasako zenuketela, igual 1000 luzen bertan ere. Bai. Laburra baina atsegina izan da esperientzia, jaione? Bai. Bai. Etxetik begira dauden nahi, txikiei, zesango diegu. Muxu bat. Muxo handi bet. Muxo handi bat. Eta ze ondo, aitatxu eta matxu etorriela miluzera. Eskerrik asko. Bikote, mil esker. Idatzi, aritu gara San Tomaseko txerriak gora eta bera. Bai. Baina azken aldiko joerak ikusi da ezagik, igual jarri dute gaur Donostiako Konstituzio plazan. Igual jarri dute ardi bat. Ardi bat? Zadugu izu zergatia, amezketan bada auzo bat, Zubileaga izeneko auzoa, honako kartela ikus daiteke amezketako auzo honetan. Kontuz zaldiak, dio, ezagik banik, baina esango nuke, hor dagoena behi bat ezote den, edo zezena, adarra ditu. Bueno, enaiz hartuko hor, zaldi bat ez da. Hori argi dago. Benetan, hankasartze polita, bueno, hankasartzea, igual, han alako zaldiak daude. Eta benetan, kontu zibili barra daukazu zaldi horiekin, zezen itxura daukaten arranen zaldiak. Alare, ederra, Josu Aretxabaletari emango dizkiogu eskerrak, bidaltzi erren argazki hau, Polita. eta zuek onelakoak ikusi eta geurekin gogoratu eta bialdu argazkiak gustora jasoko dituguta. Hori data. Bigorren fasera goaz. Ainoa, maider zengo duz? Ongi. Ba. Ondo? Larria Ireia, zure. iratziz, lan zauzie? Ondo. Ondo? Uf, hauei ere, Ondo? kontu zaldiak edo ezagik, Bai. seinale eman agertu zaizue, Larri Bai, bai. ginen, Larri, bai. Ziboaren berbetan. Tira, baina aurrera egin dugu. Eta aurrera egin da, jarrai dezagun puntua pilatzen. Ainoa eta Maider. Definizioak. Bai. Biok prest? Vale. Guazen ba, denbora. Bingoan jokatzeko behar duzuna, Plantilla. Ez. beste modu batera igual. Txartela, ez? Baita ere, baina... Kartoia? Kartoia, oso ondo. Aspergarri fama duen musika mota zirraragarria. Jasa. Jasa, oso ondo. Eskubuskako pilotan, garaipenaren zenbakia, 22. 22. Edan ondoren nahaztuta dabilena. Mozkorra. Ezkorra, hartxanara zein igeldora igoko zaituen garraioa. Funikularra. Funikularra, bikain. Duela 15 urte krisi existentziala izan zuen planeta, Pluton. Pluton. Folk aireko eguzki gorria. Aireko eguzki gorria. Txe dago, Badakizu, Bai, aireko eguzki gorria. Ez dakit. Eguzki gorria, folka, nola ez, oskorri. Bermeoko irla kantaria. Izaro! Aina berandu. Bale! 6 asmatu eta 60 puntu neskak. Ondo! Modu poetikoan zekarren definizioa oskorrirena, Folk aireko eguzki gorria. Ze Irla polita. kantaria, Baita ere, Izaro. Ederto. Egon zer inoiz bingo baten? Ez, hartzen diet triste... Oso tankera. divertigarria da. Bai, Bai? Bilbon banuen pitxukide bat eta bera arratsadetan joaten zen. Eta gure adinekoa zen, bingora noatan ni. Bueno. Behin edo birritan egon eta oso ondo pasatu. Bai. Bai. Bueno, egia azkena, ETV-ko festa batean, jogurina borobak gidatuta, Bai. egin genuela bingo bat, ondo pasa genuen, batez ere jogurinagatik, bingo Bai, ni beholako bingo baten egon. Bai, eza? Bai, eta... Bai. Bueno, dena ere zugu kontatuko. Idoia eta Irati, hau ez da bingo,
Hemen egin dago, asmatu bai edo bai. Ez da zori kontu bat, talentu kontua baizik. Haze presioa batean, ez da? Biok prest? Bai. Goazen ba, denbora. Zerraten sorlekua eta munduko barne itxasorik handiena. Mediterraneoa. Bikain. Asteburu goizetan Euskadi Irratian harrapatzen zaituen sarea. Amarauna. Zondo, italieraz zein euskaraz esan da, emakume jantzia. Dona. Gona, bai. Sabela usteko premia handia. Kakalarria. Kakalarria, bai. The Beatlesen musika eta ipurtaldea. Popa. Popa. Zondo, udazkenean erreta jaten dugun fruitua. Gaztaina. Gaztaina. Sakontasunik ez duena. Azalekoa. Azalekoa. Hitz jario azkarra edo euri jasa laburra. Zaparra da. Zaparra da, bikain. Mailu bat, Gabriel Arestiren arabera. Gabriel Aresti, taorko izkiak. Restu. Ez. Presio. Poesia. Poesia, hori bai. Ez etxera gomidatu eta ez izu odoli zurgatuko. Vampiroa. Bai. Ondo, bikain eskak erakustaldia 10 puntu. Zola markagailura. Oso ondo. Gabriel Arestik hiltzea jartzen dituen poesia liburuekin. Kolpatuta, ez da? Mailu bat da. Eta gona italieraz? Ja, Eta euskeraz? gona. Gona? Ondo. Ze derra. Ondo. Bale, eroglifikoak. Haupa ba. Haupa ba. Lehenengoa asmatzeko prest? Txerriak eta hola. Ia? Torrak eta. Ia? Oh. Ia? Guazen, lehenengoa, ia zer dakarren, denpora. Zein abesti da hori? Alaken. Alaken. Abestuarik ez da punturik. Alaken. Alaken. Alafetula tumba. Alafetula tumba. Jesus Maria. Oye, ondo. Erdo. Egal bat, Cervantesek ala esango luke, eta Barbie eta Ken, Ken. Polita. Ala Ken, erdo. Esaldi bihurrietan, bokalak osatzeko, erresponde la pikula tumba, jarriko badenu. Ustean zaite? Bai, eh? Proba modura, ondo legoke. No. Iradokizun bat. Bigarren eroglifiko neskak, denpora. Oso gogorra dago. Palanka. Bai. Oso ondo. Palanka bat ikusten genuen palanka. Gogor. Palanka. Oso ondo. Hirugarrena nahi zuia? Bota. Bota ja Badator, jarrika. denpora. Non eseri naiteke? Erdian. Artean. Zer gehiago? Bai? Bitartean. Bitartean. Segi, Ainhoa? Bietartean. Bien tartean. Hori bai. Oso ondo. Bien tartean, bien erdian, erdo. Zora, garri, bien tartean zuek ez daukazu inor, eta ez da beharrik ere, Ze bion artean, hirurak zuzen erantzun da 90 puntu. Bale, hieroglifikoak. Neskak, seguntzape bai. Prest? Erantzuten hasteko? Bai. Lehenengo dator, denpara. Zarra bukatzean, Ura. Txason. iaz? On. Ur, bai? Tanta, ez, ur. Urte berria ez. Bai, urte berri. Urte berrion. Hori bai, oso ondo. Ura ikusten genuen, urte berri, eta on, urte berri on. Oso ondo. Zenbat neurona joan dira. Hau, asmatzeko lan eta bagarrik. Hasi pentsatzen zeskatuko diogun urte berriari, Egia. Gauza derrak, Albada. Ederto, bigarren eroglifikoa, denpora. Nola duzu izena? Esan Hau nola da. Bin. Mr. Bin. Gebin. Genbin. A ber, Genbin. Bingen. vale. Zango duke da. Mr. Bin ikusten genuen, bin barruan, bingen, ederto? Oso izen jostaria bingen. Bingoa, aipatu dugulen. Bingen. Dena dago lotutan. Ondo, hirugarren eroglifikoa, badator, denpora. Ezin dut irentxi. Pilula. Bai, oso ondo. Izen bakia ikusten genuen, eta Lula da Silva, Brasilgo presidentea. Pilula! Badakit urte berriari zeskatu,
horrelako lehiakideak. Gehiago behar ditugu. 80 puntu, Zoragarria! Ondo! Bale, nik pentsat Brasilgo aurreko presidenziek entzio. Bai, ez da? Bai, Listo, ba, oso ondo. Listo, eskatuta gauzek. Amets guztiak beteta, esaldi bihurriak orain. Amets gaizto, tankera ardezaketenak. Bueno, batzutan bai. denak ere ez dira txarraketa. Goazen lauak osatzera, bai? Denbora. Antzinako erroman, egiten ziren, jokoen, ez, egiten ziren, herri, jokoen, lekuko zen. Hau paneskak. Todo. Berto, Zoragarri. jotan egin dugun galdera klasikoa, Erroma edo Grezia. Igual. Zuek sekulazio zuen buruari hori galdetu, ez? Nik ezagutzen dut Roma garrik. Beti gauza bera erantzuten dut. Bai. Roma asko gustatzen zait. Grezia ezagutzea falta zaigu. Bueno, ezagututakoan erantzungo dugu. Venga. Vokalak orain, Vale. denbora. Sukaldean, Aurretik bi vokal. eskualdean, Bi vokal. Euskaldun. Askok. Beste, Ez da B. abestu, Ez da B. Beta gero vokal bat, ez da B. Ez da ba. Bizitatu. Ditu noizbait. Du noizbait. Dute. Dute noizbait. Dugu askorik. Jaso, bigarren honetatik. Bizitatu dute. Hori zen eta, ea hirugarrenak zerbait gehiago argitzen digun. Bai? Denbora. 80, Ez? eskaintza, artistiko, honen, 80, Ez? ikuskizunak, zaldien, Ez? urteetan, Ez? Eskaintza artistiko honen. Lehen urteetan. Lehen. Ikuskizunak, Ez? Lehen. 80, zaldien, Ez? Lehen 80. Urteetan hori bai. Hori bai. Zaldi, urte. Urte zaldi. 80 urteetan. Hori zen. Eta misterioa nagusi, Bai, Misterioa nagusi pentsakor hemen. gura izak, ez da gutxe horako. Zezar entzun du bai, iasmatzen du nahu. Komeni bokal guztiak osatzea, Bai. Goazen ba. Denbora. Don Martin, Martin. Poxpolo, Poxpolo. eta lagunen, Artean. Honen. Euskarazko, sorkuntza, Ez, aurretik bokala. eskaintza, Sortu zuten. Hau pasuek. Big kind. Hori bai. Hau batzuek! Bi, ederto, 60 puntu, neskak. Aintzinako Erroman egiten ziren, herri jokoen lekuko zen, Don Martin, Poxpolo eta lagunen artean, honen euskarazko eskaintza sortu zuten. Zer da? zirkoa. Zirkoa, ikus dezagun, komodina jokoan. Dice. Ederto, komodina neskak, oso ondo. Primeran. Nahi zuturri nigaz, gure zirkura? Bai. Vale. Zan naiz pare bat alditan eta hirugarren batez ere. Kantaten edo, Parte Zer hartzera. zer egiten. Artista Bai, modura, bai, ez da? ondo. Oso ondo. Idoia eta irati, hau zirkoa balitz, zuek orain trapezista. Edo funambulista esaldi bihurrietan aurrera tatzera, ez da? Kontu zer hori gabe, Bai? Bai. Denbora. Amargarrena da. Barkatu, amargarrena da. da. Atzetik hasita, Ez. Aurretik. Hasita. Laugarrena. Ez. Hirugarrena. Erditik. Ez, hirugarrena. Atzetik. Eta laugarrena erditik hasiz Laugarrena, gero. erditik hasiz gero. Bai! Zer da? Barkatu, Bueno, barkatu. Ez, Barkatu eskerrik zuei. asko. Eskerrik asko. Zuei barkamenik ez, da. Ies egin ditorrek. Baina ondo gizaki egiten zaitu. Bai, ez da? Bestela perfektu egi izango Bai, zinateke. jende askoren zalantza. Hau, Hau, gizaki benetako da, da. Nor Bai. bidali du hau, ez da? Persona hau. Azkotiko publikoa, txalo berda. Zuberaik ere sumatu ditut zalantza berarekin. Ea ba, gizaki garen aldetik segi ezagun lanean, bokalak. Demora. Lege Ez, aurretik bokal bat. Algodoiaren. eta Egazti. migratzaileen nazioarteko. Gunek partekatzen dute. Aurretik, nazioarteko. Egunek partekatzen dute hori bai. Ondo. Gehiago diot. Irati bera ere gizaki haute da. Haze martxa daugan, Zein garra, bizkortasuna. Jarra ezagun ba. Hirugarrena. Denbora. Kantitatearen Ez. eskatzen den. Den. Kantitatearen Eskatzen den.
Neurrira. Neurrira. Edo kopurura. Kopurura. Heltzen. Heltzen. Ez den nolakotasuna. Ez den. Ez den, kandidataren nolakotasuna. Kandidataren nolakotasuna. Bai. Vale. Bai. Ondo. Katxik egin gabe, Zer, kopetilun ez duzelako... Uste dut, ea? Azken pista oso na, Bai. Ni badakit. Ea zuek orain? Guazen, denbora. Urtean, Ez, aurten, aurten. ego, Ego. izki, Ego... Haizeak. Eta alambro. Eta aurretik, alambre, ez da al... el, Ez da el? Il. ilunbe, Ilu. ilun nabar. Nabar. Koloretsuak. Ez izan dira, Izan dira. nagusi, Nagusi. Ah? Sasoi honetan. Iru. 80 puntu. Antxe irati, Idoia eta irati. 10garrena da aurretik hasita. 3garrena atzetik. Eta 4garrena erditik. Hasizkero. Algodoiaren eta hegazti migratzaileen nazioarteko egunek partekatzen dute, eskatzen den neurrira edo kopurura heltzen den kantitatearen nolakotasuna da. Zer da? urria. Urria. Komodina jokoan ikus dezagun. Oso ondo. Bai, horixe! Eta urten egoaiztea eta ilunamar koloretsuek bete dutela urteko sasoi hau, ederto? Urria, eta komodinak urria balio duela esango luke baten batek. Polita dator sokatira, Ainoak eta Maiderrek 210 puntuta komodina. Idoiak eta Iratik 204 eta komodina. Ba, sokatira goaz. Ainoa eta Maider. Guztiak ederto erantzuteko prest, noski? A ber, Ai, punturik galtzeko intentzio barik. Ez nahi. Hau paneskak, Hasiko gara? Bai, guazen denpora. Nola deitzen zaio, biolinak sortzen eta konpontzen dituen artisauari? Lutierra. Osondo. Idoia, Irati, denpora. Ze planetari deitzen zaio planeta gorria? Marte. Bale. Ainoa Maider, zein da munduko, denpora, zein da munduko 2. mendirik altuena? Kabi. Oso ondo. Idoia Irati, denpora. Zerekin lotzen dira Zestoa eta Kanbo herriak? Zeran da urtermalak. Bainoetxeak. Bai, bainoetxekin. Ontzat eman dugu noski, oso gertukoak zirelako bi erantzunak ere, eta momentuz akatsik bat ere ez, Ez alde batean, ez bestean. Ainoa eta Maider. Ainoa Maider, guazen denpora. Zenbat jaurzi egin behar dira Baztango herridantza ezagunean? 7. Oso ondo. Idoi Irati, denpora. Zer izten du pintxok jolastu nahi duenean? Begi bat. Bai. Batean horrela galdera existenzialista bat ote zen edo ze joko dago hemen, ez? Begi bat izten du, jolastu nahi badu. Eta akatsiko oraindik ere ez. Guazen neskak, denpora. Italiako zein hiri da ezaguna gondolengatik? Venezia. Oso ondo. Idoia Irati, denpora. Ze frutu lehorrekin egin daiteke dinamita? Intxaurra. Kakauetarekin. Zenbat minutu irauten ditu normalean futbol partida batek? 80. Oso ondo. Eta azalpena, ze polita da, kakauete olioa, glizerola, ekoizteko prozesa daitake. Nitroglicerina egiteko erabiltzen da, kakauete batetik. Segulako dinamitamen komodina da bukaguna, pilatuta, komodinak erabiltzeko daudelako, 70 segundo aurretik. Guazen, Ainoa Maider, denpora. Nor da Donostia International Physics Centerreko presidentea? Ai, paso. Paso. Paso, Etxenike, Pedro Miguel Etxenike. Zein da diruaren hotxa? Txin. Bale. Zaitu torri etxenik. Eta horrena paso, Bai. gero komodina, pasorekin geratu gara. Bai. Lasai. Idoi Irati, zegoen txanda? Guazen, denpora. Nola deitzen zaio toki finko batetik paratxutez egiten den jauziari? Komodina. Pasea da. Pasei jauzia. Bai, eta erabiltzeko dagoenez, paraxuta bera bezala esezuek ere erabili duzue, denbora geratu da, arras pixka bat hartzeko tartea orain, eta Ainoa eta Maider, zuena da lana orain. Denpora. Nola izena du erronkarin? 19. mendean jaiotako opera kantariak? Ai. Gaiarre. Oso ondo. Ondo, bai, askotan pixka ditxaroteak merezi duela, Bai.
Zuzen erantzun dugu, alde nabarmena orain puntutan, baina Idoiak eta Iratik ezaguateko modunik, beraz, zuzen erantzun behar dago. Idoia Irati denpora, apirilaren 24an, jaioz gero, ze horoskopo dagokizu? Aries. Tauro, zein fundazio hori eman dio Gipuzkoako Foru Aldundiak 2022ko urrezko domina? Paso. Elkar fundazioari, ze musika talde bizkaitarrak egiten du euritan dantzan? Gatibu. Bai? 52 puntu. Esan dugu, zuzen erantzun behar dagoela noski, paso egitekotan bizkor, aurre hartuta ansatarrak, eta komodina ere, zeuena da gogoan izan. Neskak denpora, ze herrialdeteko hiriak dira Abu Dhabi eta Dubai? Komodina. Arabiar Emirerri Batuak. Eta momentu interesgarria oraintxe, sokatiran, 22 segundo aurretik, eta 2 puntuko aldea besterik ez, Idoia Irati bizkor eta zuzen erantzun behar dago. Guazen denpora, zein folk taldetako trikitilaria da Agus Barandiaran? Korrontzi. Osondo. Ainhoa Maider, denpora, zenbat urte bete ditu Siberoko Botza Irratiak 2022an? 25. 40, zer da arrautzan gorrinko estena? Zuringoa. Bale. Segulako gorringoa hemen, plato honetan momentuan daukaguna, 9 segundo besterik ez direlako falta, eta ez dago ezer erabakita. 20 puntuko aldea hori bai, baina 9 segundotan joan daitezke, beraz, erne. Neskak, denpora, nork sortu zuen aur literaturako ioldi pertsonaia? Maria Zulandak. Oso ondo. Puntuen dantza, 10 joan direlako bezaldera, 4 segundo, Ainhoa eta Maider. Neskak, denpora, zein herritako ikastolak antolatuko du 2023ko Nafarroinez? Etxarri Arantzun. Bai! Eta erantzun zuzen erantzun du, baina ordurako, nola barkatu? Gure ikastolak, Zer horri antolakuntzan zabiltzala gainera? topera. Ba hori ospatuko dugu, gaur finalik ez, Maiderrek eta Ainhoak 229 puntu, Idoiak eta Iratik 251. Wow! Bat, ze sokatira ederra, eskaini diguzuen. 2, ze esku honetan, orduen. Antolakuntza hori. Bai, antolakuntza hori. Nafarroinez antolakuntza hori. Ni luzen dagoen bitartean ez digo ez zer antolatu. Seguru Maider bi gauza Bai, batera ezta? egiteko gai bada. Bai. Ainhoa Maider, bikaina gaur bezalkatze hori. Eskerrik asko! Eta ez daudela barkatzeko Idoia eta Irati, gaurkoan ere bizi eta gogor azeleia ikusi dugun sokatiran, 251 puntu irabazi dituzue, aurreko guztiari gehituta, ja, pilatuta dituzue 9.348 euro. Eta bestalde, ja, galtzen du epika pixka bat akaso. Hainbesteko pilaketa daukatea, zakua jokoan ditugu 549 euro. Oso ondo! No. Hazizu kantaten, atez eskien, ia 549 euro lortze dituzun. Zamakala, Gabon giroko zakua daukagu gaur. Kantatu egingo dugu. Aurretik, zuhandik, niemetik, prestatu egin behar gara. Eta orain bai, Antxon? Eske... Antxon! Ba... Adidanok, zakuaren bilagoaz. Eta gaurko eremuak, horra, ator, aiau gauaren. 3 gabon kanta ezagun. 3 kantu hauen, bertsioren bat, behin baino gehiagotan abestu edo dantzatuko zenuten seguru. Zaku eramateko aukeratu ditugun bertsioak egin eta argitaratu dituzten musikariak dagokien eremuan kokatu beharko dituzue. Ikus dezagun, lehenengoa. Kepa Junkera. Horra, gure olentzero noski, ator. Neska mutiletxera, aiau, gauaren, zoragarria. Maite idirin.
Buzon. Ai, hau gauan. Bai. Ai hau gauaren, Kepa Junkera eta Maite Idirin, urrengo da. Tapia eta Leturia. Tapia eta Leturiak ai hau gauaren. Bai, fijo, bestea. Urrengoa, Negu Gorriak. Atorratorren moldaketan jarri ditugu, nahi eta nahi ez taldea. Olentzeroren kantuaren moldaketan. Gozategik? Ator. Ez. Olentzero, eurra horre igual. Ez. Hori da, zanaini kantatikoa. Bai, dino. Bai. Ez dakitzeko lagu. Ostela, ator, estela. Olentzerorena. Igelaren banda. Ator, jarriko du deskartez. Atorren. Jarri dugu, ze moduz, neskak? Erdipurdi. Bai. Bakokatu ditugu, taldeak, kantuekin, Tapia eta Leturiarekin hasiko gara. Ai hau gauaren kantuan kokatu ditugu, zuzena da? Osondo? Erantzuna entzuten ari gara. Dultzemeneoa diskoan ezagutu genuen, bertsio hau, 1982 urtean. Nahi eta nahi ez taldeare, taldetako bat izan da, gaur agertu den taldetako bat. Horra, gure Olentzero, bai? Bai? Eta izena ere rockeroagoa jarri zioten nolabait, Olentzero izendatu baitzuten kantu hau, Gorka Urbizuren taldea, besteak beste, nahi eta nahi ez izenekoa. 86koa da, bertsioa. Negu Gorriak, ator, bai? Bai? Bai. Negu Gorriak dau zuzeneko bertsioa, 90ko kontuak hau, Kepa Junkera. Ai hau gauaren tokian jarri dugu Kepa Junkera, bai? Ator! Kepa Junkera, Maite Idirin, ator, Gozategi, ator, eta Igelaren banda bai. Ai hau gauaren. Esango dugu Igeliak eta Iratik finalean ez dutela euren bertsiorik honena ere eman, baina aurrez bai, eta horren erakusle, pilautako diru mordua, 9.348 euro, sekulakoa, bikote segi horrela, Jarrik asko, musikarekin agurtuko gara, eta gironean agurtuko gara, ondoa Maite Santomas eguna, eskerrik asko regatxerre.